Erregai fosilak, ikatza edo petrolioa eta bar, badira konposatu kimikoen nahaste batzuk. Eta nahaste horiek sortzen dira milioika eta milioika urtetan prozesu geologiko oso mantso batzuetan. Normalean erauzi behar izaten ditugu lurrazalaren azpitik, eta abantaila oso handi bat daukate, eta da, energia dentsitate oso handia daukatela erregai hauek. Horrek esan nahi du erregai kantitate oso txiki batekin energia asko eskuratzen dugula. Baina desabantaila pare bat badituzte, eta oso handia gainera. Bata da, sortze prozesua oso mantsoa denez, prozesu geologikoak direnez, oso ustiaketa eta erauzketa oso prozesu ez jasangarriak direla. Eta bestetik noski horiek erretzen ditugunean eta konbustioak ematen digu CO2-ren emisio oso handiak atmosferara.